Arantza, sarrita entzun diogu Jose Luis Bilebauri azken aldian esanez Bizkaian krisialditik ateratzen hasiak garela. Zuk bat egiten duzu irakurketa horrekin? Señora, zeren ikuste dut gaur egun Bizkaitar gehienek oso egoera larrian bizi dira, ez? Ezin dugu ahaztu 100.000 langabetu baino gehiago daukagula Bizkaian. EAen, tasarik altuena da, eta gainera eskualde batzuetan, esate baterako Enkarterrian, Ezkerraldean edo Bilbon bertan 20% da langabetuen tasa, ez? Pobrezia tasarik handiena ere, Bizkaian, Araba eta Gipuzkoarekin alderatuta. 200 pertsona bizi direla kalean. Aurten 5 pertsona hil dira kalean lotan zirela Bizkaian, oso egoera larria. Eta horren aurrean zer egiten du diputazioak, gizarte laguntzak handitu ordez, eskuratzeko gero eta zailtasun gehiago jartzen ditu. Eta erraldatze aldia orain 30 hilabete izan behar da, lanbiden egon behar du, eta ondorioa beraiek ere aitortu dute. 1.700 bizkaitarrek ezin izango dute inolako diru laguntzarik eskuratu. Ez oinarrizko errentarik, ez aldundiaren gizarte laguntzarik. Orduan, zer gertatzen da, kanpoko erakundeek, gobernutik kanpoko erakundeek laguntzen diete. 16.000 pertsona pasaren urtean. Orduan, hori da, hemen bizi dugun egoera larria, eta txarrena da aldundiak ez duela horren aurrean ezer egiten.